Bizkaiako laukoteak Eskandinaviako rock and rollaren kutsua duen soinua bere egin du, eta hori nabari da beraien kantetan. Taldearen musikan rock and rollaren sustrai gordinek energia garaikidearekin uztartzen dira. Riff, indartsu eta erritmo biziak oinarri hartuta. Hitzei dagokienez, giza emozioen alderik ilunenak eta sakonenak jorratzen dituzte. Zekenkeria, egozentrismoa, pasioa, beldurra, naiz itxaropena bezalako gaiak beti ere tonu bortitz, zuzena eta iradokitzaile batetik. Haien kantuetan, zarata eta emozioa eskutik doaz. Entzulari, bidai intentsu eta ziraragarri bat eskintzeko asmoz. Zuloan irentzi nauzu, ez da inolako irten bide. Zure pozoia maite dut eta piztu nau, piztu nau. Zure zuloan irentzi nauzu, ez da inolako irten bide. Zure pozoia maite dut eta piztu nau, piztu nau. Zure zuloan irentzi nauzu, leku honetan sentitzen naiz libre. Zure pozoia maite dut eta piztu nau, piztu nau. Zure zuloan irentzi nauzu, leku honetan sentitzen naiz libre. Zure pozoia maite dut eta piztu nau, piztu nau. Berriro biztut nau. Taldea ezagutzen duenarentzat, taldea ez du Nafarroarekin lotuko. Baina gaur egun lotura duela badakigu. Taldeko batek hemen bizi delakoz, Nafarroan bizi delakoz. Baina ezagutzen ez duenarentzat, Adar taldea noiz sortu zen eta zer bururekin? Sortu zen 2018 garren urtien, Bermion, eta helburue batez bezan, ondo pasatia, abesti batzuk eitzi euskeraz, roka eitzi euskeraz, eta besterik ez. Hori izan helburue. Izenak ere berezitasun bat duela errango genuke, zortik ibili naiz bilatzen eta informazioa taldeari buruz informazioa bilatzen, eta izenak ere berezitasun bat duela errango nuke, ez? Berezitasune, bai, Manolekto pasauen, bai, Zuberoako hitz bata, deabruari deitzeko modu bat, Zuberoan, eta hori, bai, esan zan, betiko moduen, topaten hor, iztegizetan, interneten, auta besti zeuzer berezize, edo sarma zeukon zeuzer, eta azkenien holan gelditzu zan. Lehenago erran duzun bezala, taldeak 7 urte darama panorama musikal honetan murgilduta edo. Atzera begiratzen badugu, nola baloratzen duzue talde hasi zenetik gaur egun arteko ibilbide hori? Esan da, danetarik bizi izan doguz, taldekide barrizek sartutie, taldekide hoiak juti bebai, disketxe bategaz egotie, gure kabuz ibiltzi bebai panoramien, orduen gora bera asko euki doguz. Gero lan asko egin dugu bebai, ostras, badaruguz bai, bi disko luze, disko labur bat, single batzuk, bideoklipe, kontzertu pilo bat, Euskal Herri osun zier, orduen, danatatik ikasten da, orduen esan da, probetxuzkue, bai, eta, errepikatzeko modun, bai, ondo, positibo, oso positibo. 7 urte hauetan ere pandemia erdian hartu... Pandemia erdian, gure lehoko diskoa atara gendun, eta justo irten zan martxuen hasikeratan, eta martxuen erdizen konfinamientoa etorri zan, 2020 eta, justo hor, despegateko momentu horretan justo etorri zan, eta, hori bebai bizi izan dugu, frustrazio hori bebai leleoko diskue ilusio danagaz ataraten dozule, proiektu aurkeztu nahi dozule, eta justo pandemi bat ator, hori nahiko frustranti esan zan, egiz esan, momentu hori.
amaitzu zan hori, gero euki gendun aukeri bebai aurkeztuteko, osea, ondo, zentzu horretan ondo. Orduan, paroi bat egon zen, baina, bueno, lan hori behintzat antzinera ateratzeko eta hori ere erakusteko aukera izan duzue. Bai, denpori euki gendun, egize da bebai, bueno, derrigortutako paroi bat izan zen, osea, dana gelditzu zen momentu baten. Bai, asuntu da, bueno, aprobetxatzen dule denpori aprobetxaten jakin gendule, ze erabili gendun denpora hori gure bigarren diskue konponiteko, beste lan batzuk eitzeko, eta aurkezpena eitzeko denpori egon zan. Ez guk nahi gendun momentuan, baina holan izan zan. Ze sentimendu emozio sortzen dizu taldeaz pentsatzen duzunean? Hombre, niretzako da, nire bizizen parte oso importante bat. Osea, eskanien da, zure bizitzeko modu bat, honek kondizionaten dutzu asteburuek, gauza asko itzi behar dozu salbo batera, familize, bikotie, autabesti, honetara dediketeko, azkenien asteburu asko diez, ordu asko diez, konpromiso asko diez, eta, da bizitzeko modu bat, orduen, da, edo barruen dakozu eta ataraten dozu honen bidez, edo ez da besterik. Osea, ilusinue da, bakarrik ilusinue eta jazta. Zure kasuan ere gauza bat gehituko dugu, ez? Zu Nafarroan bizi zara, baina taldea ez dago Nafarroan. Bai. Eta ensaioak ere ez dituzue Nafarroan egiten, ez? Bai, orain apurtxu bete lan metodu aldatu dugu, ni Nafarroan nago, ni Atarrabian nago, momentu honetan, eta lan eitzeko modue aldatu dugu, ensaioak ez dugu egiten hain sarri, lehen astero elkartzen ginen, noen apurtxu igual hilabetien birritan edo elkartzen gara, ensaiateko, konponiterako orduan bai beste metodo batzuk hartu dugu, sarien bidez, autabesti, osea, ondo. Musikari zaren inean, nola ikusten duzu Euskal Herrian musika kontu hau guzti hau? Ez azkenean, nik Nafarroan bai ezagutzen dut gehiago panorama, musikari hauniz daudelakoz eta musikaz bizi den jende bastante dagolakoz eta talde hauniz daudelakoz, baina Euskal Herrian eta nola ikusten duzu gaur egungo panorama musikala? Oso anitxe, Euskal panoramien nahi dozu esan, asko aldatu da, nik pentsate dut pandemiatik ona egon dela kriston, ez da izan esan, kriston aldaketi egon dela, estilo pilo bat sortu diez, barrizek, Euskal Herrizen, barrizek ez munduen, baina Euskal Herrideko bai, egiteko modu pilo bat sortu diez, jentie asko autoproduzitzen hasi da, euren diskuek, bakotxak beran distribuzioa itzen da, orduan, aldaketa pilo bat sortu diez. Orduan, ni pentsateo momentu honien gauzela, ze gaur egun entzuliek edo euskal kulturi konsumiten dauen pertsona batek aldau aukeratu aukera anitz hauen artien, nahi dut esan, askoz bezabalaue da, dakugune, orduen superondo. Zentzu horretan, lehen igual 3-4 estilo egoten ziren euskera zitzen ziena, punk, momento baten eska, metala, ez dakiz zer, baina gaur egun ja zabaltasun handiz dauz, aldozu aukera gehiago dauz, basikamente. Orduen ni pentsatut hori gure kulturintzako eta gure herrizentzako positibu da, nire ustez. Errestasun gehiago dagoelako zerrango zenuke hau gertatu dela? Musika sortzerakoan edo produzitzerako orduan erresagoa delakoz panorama guztia aldatu dela errango zenuke? Nik pentsatu demokratizein dizela gauze asko. Nahi dut esan, gaur egun soinu txartel bategaz eta portatil bategaz aldozuzuk nahi dozuna egin zure etxien. Eta tutorial pilo bat hauz interneten, zukitzeko, autabesti, orduen askoz ere eskuragarria dago edo nok eitzeko. Orduen zentzu horretan, bai, erraz haue da, bai, baina, sin más, bai. Taldera pixka bat bueltatuz, nork erabakitzen du zer taldean? Nork erabakitzen dau zer? Ze zentzutan? Musika, norrek bate konposatzen du, bertzeak gertzen dio letra, edo nola duzu taldea pixka bat antolatuta, ez? Normalien abestiaren germen hori da sekerako hori gitarristek egiten dugu, edo bainik, edo kasu honetan orain Mikelek hartu dauela beste gitarra lana, berak bebai, abestien oinarri hori eitzen dau, neu saiatuten naz letra bat eiten, melodia bat eiten, gero lokalera eramaten dugu, eta
hor ja azkenekoko forma hori emoten dotxagu danon artien. Osea, zikeran germen hori edo bai Mikelek beste gitarristek edo nik egiten dugu etxien, eroaten dugu lokalera eta bertan danon artien montaten dugu. Hori da, gure modus operandi hori da, momentu honetan. Taldea ezagutzen ez duenarentzat, ze musika mota egiten duzue? Ba, itzen du roka, rock'n'rolla, jarroka, ez da izelan esan, euskeraz. Eta bueno, ba, da batez berroka, gitarriek presentzia asko dako, hori egize da, ba, jentieri gustatzen datxona, ba, bueno, ba, gitarri eta lehengo soinuek, lehengo estetika hori, edo rokak ekuitzen zauen estetika hori oindala 20-30 urte, ba, olako zeus egiten dugu. Horrelako musiketan inspiratzen zarete zuek ere zuen musika sortzeko? Bai, a ber, azken finien gu beti esaten dugu garala talde gitarrero bat, eta bai, eta fijaten gara holan, ba, gitarrista potentitan, edo behintzat gitarrie protagonista dan talde horretan fijaten gara, gure musiki eitzeko. Eta, evidentemente, gure aurretik euskal kulturin egon dizen taldipe bai, pues jo que se, ba, Gobernor, Zutagar, danolez, ba, gure generazioen aintzindari esan da bai berritxarrak, ba, bueno, olako taldiek bai, ba, kontuen eukiten doguz, bai, claro. Zuen musikan garrantzirik du euskal kulturak? Errango zenuke kutxuren bat dagoela hor nonbaitik sartuta zuek egiten duzuen estiloan, edo bat ere ez? Nik esango nauen, abestizek edo sortuten dugun pertsona danak eitzen dugule, euskal kulturie da niretzako taldiek eta pertsonak eitzen da bien, sortuten da bien zeu, zer orduen ba bai, euskeraz egiten dugun abesti bakotxa, ba gure kulturen parte bihurtzen da. Ni pentsatu dut, igual gero inok ez dago entzuten, baina, bueno, bai, garrantzitsue da, danon artien egiten dugu kultura eta garai honetako musikie. Zaigu momentua, munduari zu emateko, barri honek gure izena dauka. Aspaldiko kontua ikatzia, das gara inoren gamarkurruko, gutxiak ziren irautza hemen da. Lertu da, erditik kendua da espada, lertu da, gertu da.
7 urte hauetan uste duzu zuen musika egiteko modua aldatu dela, zuen soinua aldatu da nolabait, bertze, igual hasi zineten estilo batean eta nahi edo ez joan zarete bertze estilo batera mugitu zarete edo hasi zinetenetik soinu berberarekin jarraitu duzue? Nik esango nauen gitxi gora bera bardintzu, egize da, jente diferentie pasadala taldetik, orduen bakotxak beran ikutue montxola, segun ze momentotan atrapaten zuen gure taldie, ikusiko dozu, apurtxu toke batzuk dekozela estilo batekoak edo beste batekoak, baina esentziaz edo oinarri hori gitxi gora bera bardina da. Bueno, azkenien esan dugune, azkenin pertsona diferentien musika diferentia itzen da bie. Eta gure kasuen pertsona diferentik pasadiez taldetik, orduen evoluzioa izango zen hori. Nabaritzen da? Pilo bat. Azken finien bakotxak beran ibilbidi edako, beran barruko musika hori atarateko modu betako, orduen por supuesto, oso diferentie da. Ez dako zer ikusirik. Zerrik kantatzen diozue? Baduzue... Egunerokotasuneko gauzei, pertsonei gertatzen zaien gauzei, gube pertsona gara, osea, que, en fin, guri pasaten dazku zen gauzeri, en fin, danetari, ya te digo. Pertsona gara enien, pertsona normal bateri pasaten datxo zen gauzek, sin más. 7 urte hauetan zehar, errango zenuke, badagoela bestiren bat toki berezi bat duena zuen errepertorioan, edo... Gure repertoriotik gehien gustaten dizen abestizek normalin esaten diez, edo ez da galdu ezer, dala lelegoko diskokue, edo elektrosok. Horrek bizetiez, gure bi abesti entzunenak, desde luego. Hortik aurrera, pues, jo que sé, niri dana gustatzen da, Oriolan da. Jo que sé, beti esaten dugu gure abestiriko biena ondino eitxeke dauela, sino hemen gelditzuko ginen, ez gendu nengo beste abestirik. Orduen, momentuz, hobiena eitxeko dauena. Eta kontzertu batera etzoaztenean edo errepertorioan nola aukeratzen duzue? Normalean kanta guztiak kantatzen dituzue edo badago normalean baten bat kanpoan geratzen dena? Que sino jentia espertu ingo zan. Eitzen badun repertorio dana, jentia eskapa ingo zauen ez. Eitzen du, gitxi gora bera aukeratuten du errepertorioa 45 minutukue, gitxi gora bera, eta hor sartuten duz, badauz abesti batzuk ez direzenak inoiz irteten repertoriotik, eta gero beste batzuk aldatuten goaz, auta besti. Temporada baten egon ginen abesti batzuk joten, gero horrek gendu zen, beste batzuk sartun, baina klasikoak edo ez da izelan esan, taldien potentienak dizen abestizek horrek beti manteniten doguz. Orduan temporada, esaten dugu, ja kantzata gauz, repertoiz aldatuko dugu, bolan eitzen dugu. Dana noiko modu naturalien, ez da marketing planik, ez esatxetik, sin más. Taldearen berezitasun bat? Berezitasun bat, jode, Zerrango zenuke duela zure taldeak bertze talde batek ez duena, edo zuretzat zer du berezia, zuretzako du berezia, baina zer uste duzu egiten diola desberdin bertze talde bateri? Nik pentsaten dut, ez dauela igual momentu honetan, edo talde gitxi dauzela Euskal Herri mailan, euskeraz hitzen da bienak, holan, ez da izelan esan, gitarriria inbesteko garrantzizen moten txoien taldiek, orduen, zeuser berezize esatekotan, nik esango nauen, aiarren batez be, gitarra lana edo, jo que se, soluek eta olako gauzek ja gaur egun ez dinezenak eroaten edo ez direzenak egiten hain sarri, hori gure distintibuetako bat izan leikela, bai. Lehenago egon gara hizketan zailtasunak eta ez zailtasunak taldea aurrera ateratzeko, baina baldintza guztien gainetik, zerronka edo asmo berri ditu taldeak gaur egon? Erronkak, momentu honetan gauz, konponiten gauz, beste disko bat guduatara, noiz, ez dakigu, ikusten duguniko abestizek merezida biela, zeus eratarako dugu. Eta erronka modure bidie eitzen jarraitzu, nahi dut esan, hemen ez da besterik, ez dakigu bizar zer pasako dan. Ez dakigu zenbat denporan egongo garan joten alkarregaz, beste 10 urte, 20 urte,
edo datorren urtien ja eskauza alkarregaz, ez da hitz. Orduen bidie eitzen jarraitzu, disfrute eta abesti barrizek sortu. Azken finien guri gustaten dazkune da abestizek eitzie, jentieri aurkeztutie eta jazta, eta bidie jarraitzu, jazta. Ikusiko dugu noraltzen garan. Hizketan ari zara, zude berria egiten ari zaretela, edo konposatzen ari zaretela, lehenagotik ere bertzelan bat dituzue, nondik ateratzen da dirua hau dena egiteko? Dirue, kontzertuetatik, oseak... Hortik, dana, hasiera baten, evidentemente, gure poltsikotik ipini bidez, ez dau dirorik, bai, guk irabazten dugun dana, mertxanan bidez, kontzertuetan dana inbertiten dugu taldien. Edo mertxan barriz eitzen, edo bideoklipak eitzen, edo abesti barrizek errabaten, edo dana dalaku. Dana da, holan, hortik urteten dau dirue, kontzertuetatik batez be. Kontzertua justoran duzu orain, eta badago kontzerturen bat zure buruan duzuna, eraten duzula, eske kontzertu hori izan zen, la leche? Bitu, niretzako berezize, oso berezize esan zan adibidez Aintzina tabernan hemen Iruñan egin gendun kontzertue, hori oso politxe esan zan, azkenien izan zan The Clayton taldiegaz, taberni beteta egon zan, oso ondo egon zan kontzertu hori, gero beste bat holandakotena buruen aiarregaz, Bermioko txosnatan bebai, dana beteta egon zala hori oso politxe esan zan bebai, eta azken urtien emondogun beste holan kontzertu politx bat Gernikeko jaizetan egin dugune, bebai, hori bebai, esan nahi joan dize, plazie bebai jente nahiko txugaz, osea, que, horrek, holan berezi modure horrek irurek esango nahuen. Aipatu duzu kontzertu bat bertze talde batekin. Garrantzitsua ikusten duzu taldeen arteko lankidetza hori egotea? Eske, zu basoa zen kontzertuetara normalien topaten dozun jentien euneko handi bat beste taldeetako jentie da. Orduen, eskenien, ni joaten az beste taldien kontzertu ikusten, beste musikari batzuk etorten di batez be gure kontzertutara, azken finien, sare hori sortuten da. Azkenien eskara inbeste, orduen ezetuten dozu bat, bestie, bai, importantie da, sare hori sortzea importantia, azken finien kontzertuek lotxi ez da erreza, gerota saiagoa da, gerota leku gitxia daut joteko, publikue bai esango nagoen gerota gitxiau dala, bai, gero murriztuten doa, orduen, bai, sare hori eta laguntza edo apoio sare hori eukitie superimportantia, nire ustez, bai. Zaila da taldea saltzea, ez dakit saltzen ibiltzen zareten edo hortik elkarra banatzen gu hemen gaude hau egiten dugu. Bai, eitzen dugu, eske egin behar da, eske sino ez ara existiten gaur egun. Guk ez dakogu inor gure atxetik, guk egin behar dugu dana, orduan lortzen dugun dana, guk lortutako zeuzer da, guk bilatutako zeuzer, azken finien denpora guztien zeuz, kontzertuak lotzen, edo saiatuten zara elkarrizketa bat lortzen hemen, ez dakiz zer, azken finien, bai, guk egiten dugu dana, importanti da, zuk egin behar dozu dana. Esperoan basauzen zure etxien, abesti bat atara dut eta gauzak etortea holan zer egin barik, akabo. Osea, hori Euskal Herri zen, nik behintzat ezagutzen dutena ez da existiten. Osea, edo zuk egiten dozu, zu mugiduten zara, kasu gehienatan, edo gauzak ez dira etorten holan porolan, normalien. Errango zunik hori dela justo taldearen parterik itxusiena, bilatze hori ez, azkenean, musikariak musikari beti, eta kaso ez, saltze hori beti hor geratzen da, ez dut nahi hori egin. Hombre, energia asko kenduten dago eta denpora pilo bat. Azken finien, niri gustako lekidazte egotea posizio baten bakarrik abestiak egiten dutezela eta beste guztiak bakarrik etorten dela. Baina hori ez da existiten, existiuko da, baina nik behintzat hori ez dut bizi, inoiz. Orduen, denpora asko eta energia asko da. Niri gustako zandazten kenduti hori lana. Desde luego, bai eske holanda. Eske musikari baten bizi zen, ni pentsate dut, Euskal Herri zen, holandala. Orduen, zengo txasu. Musikaren lanan parte handi beta hori, bai. Promozinue, Instagrametik berbaitzi antolatzaile bat, egaz, bestigaz, ez dakizer, badainor, en fin, holanda. Azkenean ematen duela
hobby bat den hori edo hori azkenean lan bat bihurtzen dela, ez? Eta ez dela 8 orduko lan hori, baizik eta 24 orduko lan bat, ez? Ez dau dirurik emoten, baina lana da, hori holanda. Eta orduen horregaitzi nire bai amentik esati balorien ipintxie, disko baten atxien dauen landana, balorien ipintxie da. Supongo kulturako beste arlo batzutan, literaturan, autabesti bebai, edozein artetan, bardine pasako dala, supongo, baina musikan, disko baten atxien dau lanpillo bat, gira baten atxien dau kriston lana, eta normalien Euskal Herriko musikarizen gehien bat, beste lan bat daku. Honetaz eskara bizi, orduen egiten dugun esfortzue itxela da, normalien. Zer ematen du musikak hor jarraitzeko, ez? Erranduzu ez, hau ez, honetaz gara bizi, ze ematen du musikak. Baina bizia emoten digu, ahi estaz. Emoten txu, edo nire kasuen behintzet emoten txu, aurrera segiteko ilusio bat, azkenien hau da, ilusio kontu bat. Hor dako zu barruen, ez dakitz, zeu zer dako zu hor barruen, ezin dozunak endu, gente veteranoagoa askotan esan dozt. En plan de, tio, hau da, droga baten moduen hor barruen dako zu, eta ja, behin sartuta zauzenien, jonki bat bihurtuten zara honena, modu batera esan da. Orduen, ez da hitz, hor barruen dauen ilusio bata, eta ezin dozu itxi, edo nire kasuen nik ezin dut itxi. Orduen, zer emoten dau, hori, bizitzeko modu beta, azken finien, sorkuntza hori da, ez dau dirurik emoten, bai hor zauz, ez da hitz. Tio, hor zauz, eiten eta orduek sartuten dozuz, eta dinezu, joder, merezi dau, pena merezi dau, ez dau dirurik emoten, ja, jo kese, barruko zeu zer da, ez dakitxo hobeto azalduten, ez da hitz. Zailtasuna eta zari ginen hizketan lehenago, eta errango zenuke taldea aurrera jarraitzeko laguntzarik dagoela, enabile galdeka laguntza ekonomikorik, baizik eta kontzertuak ematerako orduan, talde horren ez ezagunak aurrera jarraitzeko uste duzu laguntzarik dagoela, sare bat dagoela edo zerbait falta dela hor, talde txiki horiek edo antzinera jarraitzeko eszenario bat behar horretan. Ez da hitz, badau jent asko, gube bai adibidez, Bermioko Nuntxako elkarteko kideak gara eta kontzertuek autogestionaten doguz gure elkartien eta aldogun neurri zen. Guk hori, gu eskara honetaz bizi, bai Euskal Herri zen bebai, kasu askotan, gaztetxietan, areto autogestionatuetan, eta askotan egoten da jenti bebai, bolondrez modura, haien herrian gauzak egiteko esperantza horregaz bebai, euren aldetik ipintzen dauiena, orduen horreri zer esango txatie, jode, asko egiten dabe, euren herrizen gaitxik, gaztetxie gaitxik, edo dana alaku, orduan, joder, badaku hemen kriston sare bat, superpolitxe dana, eta azken finien jentiek manteniten dauela, hau azken finien da jentiek manteniten dauen zeuzer. Zeuzer falta dela, pues bueno, beti faltako diez leku gehiz hautjoteko, beti faltako diez lokalak ensaieteko, beti faltako diez diru laguntzak eta diskuela, beti, gehiz hau egongo bazien, hobeto, baina bueno, egize da beste leko batzukaz konparaten bazaran, beste herrialde batzukaz konparaten bazaran inguruen, ostras, Euskal Herriku edala kasu, ni pentsateot Europa mailan ez dauela gure lakorik. Hain kilometro gitxitan olako zirkuito bat egoti eta olako sare bat egoti, ostras, kristona da, ez da hitz. Beste leko batzutan nik ez dut ezetuten olan a fondo, ostras, hain kilometro gitxitan, oso... Hizketan egon naizen talde guztiekin berdin erraten didate. Zer du Euskal Herriak edo Nafarroak edo autonomia erkidegoak hau izateko, ez? Supongo herrigintza asko eta auzolan asko, hori supongo, ez da hitz, baina supongo herrigintzan lan asko egin gure herrialdien, orduen, supongo horrek hor egongo dala, zeuzer. Hemen gaztetxien kontuen mantenidu diez, jentik manteniten dauelako, generazio barrizek hartun dabe, relebo hori eta hor segiten dugu. Eta hori, nik esango nauen hori dala. Bai, ez da, nik ez dakot horren erantzuna ez dakot, baina egize da, kuriosoa dala, benetan. Taldeak jarraituko du? Bai, noski baietz.
Zuen droga hori izaten jarraituko duzue? Segiduko dau. Eta kontzertuko egongo diez. Eta beste disko bat fijo egongo dala. Fijo. Bueno, Gorka, ea ikusten garen plazetan kontzerturen batean, eta mila esker. Zeueri, eskerrik asko. Vida ilusionen erdian, helmugara bezunon zagoz. Berak utzi zer bizidan, ametxetatik haratago. Agur ezan bakarrik, utzi nauzu berton, urtarrilan ainargi, otsaia ilun dator. Agur ezan bakarrik, utzi nauzu berton, urtarrilan ainargi, otsaia ilun dator. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.